Saharara jutea, badakizu oso argi daukazu lurralde okupatu batetara zoazela. Baina area heldu arte ez zera konturatzen benetan horrek zer suposatzen duen. Presentzia militarra hasten da, behin Maroko eta Sahararen arteko muga hori pasatzen dezunean, hori ikusten dituzu kontrolak hasten direla, baina bereziki kontrol gogorrena dira Elaiun sarreran. Egia da guk ez genuela inun arazo berezirik izan Elaiunera sartzeko, hori bai, egunero eta orduro genuen polizia gure atzetik, sekreta moduan, eta jarraipena izan zen sekulakoa. Egia da urten, ikusten dela blokeoarekin beste giro bat eman dutela, ze aurten 3 brigada joan dira Saharara eta 3 horietako bakarra sartu da, baina sartu dena ere 3ak espulsatuak izan dira. Beraz, horri ikusten da benetan jokaera aldaketa argi bat daukatela eta beldur direla nazioartea Saharara begira jartzera. Han oso garrantzitsua da hango hedabideen lana. Hedabide horiek klandestinoak dira, zean erakunde eta elkarte guztiak dira ilegalak, ezkutuan grabatzen dute, teilatuetatik, ezkutuetatik ibiltzen dira mobilizazioa grabatzen, jarraituak daude, atxilotuak izaten dira, jipoituak izaten dira, mehatxatuak izaten dira, beraz, beraien lana oso zaila da. Sare sozialetan igotzen dituzte, grabatzen dituzten mobilizazioen bideo guztiak eta gertatzen diren giza eskubideen bortxa guztiak jakinarazten dituzte, saiatzen dira arabez, erderaz, ingelesez eta beste zenbait hizkuntzetan egiten, baina egia da zailtasun asko dituztela, ze gauza asko gertatzen dira oso denbora gutxian itzulpen guzti horiek emateko, baina benetan beraien lana kristona dela. Egia da, Sahararrek badaukatela Marokon babes txiki bat, txikia diodanean da oso ezkerreko jendea delako Sahararrak aitortzen dituena eta nolabait babesten dituena, babestea diot alduten neurrian. Horretarako badaude Marrokoseko giza eskubideen taldea, zeina alduen neurrian ibiltzen den laguntzen, badaude abokatuak, epaiketa militarrean adibidez Gedemizikekoan parte hartu zutenak, badago ere Via Demokratika alderdi sozialista, beraiek ere nolabait hurbiltzen saiatzen direnak eta Sahararren eskubide urraketak salatzen dituztenak, eta badago ere ikasle mugimendu oso potente bat. Ikasle mugimendu horrek ere badauzka Sahararkideak, ze Sahararrak ikastera Marokora joan behar dira, evidentemente Saharan ez dagoelako unibertsitaterik, eta beraz, beraiek ere jasotzen dute ikasle mugimendu horietatik bai laguntza, bai ez dakit, sozializazio hori badago. Jende asko pentsatzen du Sahara entzuten duenean kanpamentuei buruz eta Saharar herria txiroa dela eta ez daukala baliabiderik aurrera jarraitzeko, baina aipatu behar da kanpamentutako errealidadeaz aparte herrialde okupatu bat dagoela Marokoko indarrek okupatua dutena, eta herrialde hori edo Saharar mendebaldeko eremu guzti hori baliabide naturaletan oso aberatsa dela, munduko arrantza banku handienetakoa daukala, fosfatoa bezalako minerala sekulako kantitatetan daukala, eta gaur egun petrolioa ere aurkitu dela bertan, eta etxe ustiapenak hasi behar direla, beraz oso herrialdea aberatsa da, naiz eta herrialdea kondenatuta egon pobrezian bizitzera. Lehen egunak pasa ditugu errefuxiatu kanpo batean, eta bertakoekin egoten, eta errefuxiatuko kanpok gunekoekin egoten, eta polita zen. Haiekin bizi ginen, familietan bizi ginen Hebronen ginelarik, eta hori importantea izan da, ze beste hirietan ez ginen familietan bizi, eta Hebron biziki hiri berezia da, beraz bikaina izan da familietan bizitzea. Gure familiak justu kolonoen ondoan bizi ziren, eta justu checkpoint baten ondoan. Eta beraz, horiek mintzatu gabe ere sentitzen duzu egunerokoan nola den bertan bizitzea. Ze pasatzen zira checkpointaren ondotik, militarrak beti inguruan dituzu, hasieran begiratzen dituzu, eta beldurrez, baina bukaeran egiten duzuna da ez direla existitzen bezala egin, zure buruan hori sartu eta pasatzen zira, eta egun guziz pasatzen zira 3 edo 4 aldiz soldaduen aintzinean.
ezagit suertea den, baina justu zen Gaza sahaskiaren garaia, eta Ahmada gizon trebatuenak antziren, beraz hori gure teoria da, ez dakigu. Baina utzi gaituzte sartzen, eta gainera gero ibili gira nahi ginen moduan, checkpointak pasa ditugu arazorik gabe, galetu dizkigute gauza batzu, baina pasatzen ginen beti. Eta momentu batean beldurtu gira, baina gehiago gure Palestinak lagunarentzat checkpoint bat pasatzen ginularik, ze bera atxilotua izaiten altzen, bere paperak begiratzen bazituzten. Eta baina suertea izan zen, bakrik guri eskatu zituela. Beraz ez dugu arazo bereziak ukan, ez ginen txegituak, eta gainera itzuli girelarik, gutariko neok ez du kontrolarik ukan, eta denek ukan dugu gure zenbaki bat emaiten dizute, jaiteko berri sartuko ziren edo, eta denek ukan dugu 5 baino gutxiago edo. 6 bali mabazu ezin zira berri sartu, bestela berri sartzen altzira. Beraz suerte bada, nahi du berri sartzen alko giren. Eta ematen du ez ginela hain beste kontrolatua Gaza garaia zelako.